2, bat... Bueno, peña, ya pare bat ordu pasaitu, karrera bukatu dekenetik, suposate, ja, pulsazioa jetxitan guaizela, lehenik eta bain zorionak, munduko lehenengo posten artian egotia kristonak, eta zorionak nahiko nizkian eman. Bueno, ikusi hau hasiera-hasieratik alemanak eta eslovakoak eta txekoak atope hasi ditukela, beste bestela zuek, harrapatzea kostau bezala entzaizuela, atzetik zetozten danai, igukola, resumen o kronika askar bat karreran inguruan. Bueno, gure taktika hori izan, basek egon oso karrera duzen mozalaz, bizia kontranazion, eta betatzen genuen, azkarratatzen zen jende, azken mentura gogorra egin zute eskiola, eta guk gure aukerak izango genitula, metro batzuk berrekuperatzeko. Egia esan lehenko hirurak oso fuerte joan dira ziratikan, eta horian ikusi dira, oso ondo joan dira, azken metrotan gu zerretu egotzen, metro batzuk berrekuperatu ditugu, baina eta joan dira zikaten, eta nanjautaseko gazten, kalabat pixo dira eta nestar metro batzuk berrekuperatu, ez da bingo izan. Azia laugarren, azira baten laugarren eman dute, gero bosgarren, eta oso postu gona da, gotzien entetzezu, eta zerrezu, abizu barri da, joko egin bat dudan, diploma, baina bosgarren, eta oso poso. Eta, ikustek azkenen urtetan pixkanaka gora kasatozten tripulazioa, Milanen Kopa del Mundo urria, Portugalen bigarren postu egintzen nuen, guain joko olimpikotan bosgarren, munduko 5-6 honenen artean beste da. Ze etorkizun ikuste zuen, urbila behira piragüismoan elite honetan? Egia esan, 4 urte oso luzeak izan dira, oso gogorrak, oso intensua ere bai. Lan pila atin dugu, ordu pila sartu ditugu, pila bat entrenatu dugu. Eta, gorputza goi momentuan eskatitena da deskangatzea. Pare bat relax, pila kargatu, eta mundu guztia izan galdetzen Tokio, ez da gizien, nire baina oso ruti ikustek egia esan, urtetik urtean jun, datorren urtean mundiala eta udara, baina udazkenean hasiko nahi, urtea sartuan entrenatzen, xabe, pesiko gabe, horrela eskansatu, eta mutxo urtea eta behitzen, eta horretik, baina urtetik urtean. Moien zein importantina deskansatzea da, deskonektau da indarrak hartzea. Ziken behinean 10 urte ditu Blumen, 10 urte zure gorputza limitea eramaten, Europi entrenatzen. Ezkenean dizkaskere baino eta baitera, orduan gorputzan eskatzei demoaldi bat geratzea, paratia ere minimo. Eta, gero urrengo zirkoa berriro indarkerik ikutaztuko. Azken finean, esan dekena, Blumen aurten iraian 10 urte egingo ditu, momentu txarra bizi izan munduko txapelketan bezala Timoian tema hori eukitzen nuenean, gehunak ebai, Kopa del Mundo irabazita, ezkenean piragüismoa kirotan bezala bere punto ona saskak eta txarrak. Orduan, esatekena, zailo berdek disfrutatzen, alik eta gehien momentua, baina ze sentitu hainbeste Sevilla, Madriden entrenatzen hainbeste ordu, hainbeste sufrimendu da. Finalan atari hortan, aurreko minututan ze sentsazio edukitu. Egia esan, momentu oso hori izan. Gotzian betatzen jartzen ditzen, eta final olimpiko batek nago, bihar karrera, konpetiu nahi eta teketa ondo egin, baina disfrutatzen nahi. Ez dakit inoiz buelta mora izen joku batzuk da, oain eta gutxi dio, behin guztara onda final batea. Orduan, nire gurasan hasik azeratik disfrutatzea, matizu lasaitasun bat, eta lasaitasun horre, azken finean, gero probaiteko puntu positiboa da, azken finean oso tensioa eta zaten dira bai, tensio horre, kantzen montezea, da, nik betatzen, nik uste hori mutu ezagula, esan zuten bezala, azken finean, final horreniko hori gurasan disfrutatzea, ez da berri aukera izan darako proba diskutatzea, baina telebiztatik ikusi dugu, eta batean gu ginean protagonistak. Así que esan joko betan asko disfrutatu dut, lozaren postua, izugarria diploma bat, eta
Baina gaina orduak horrela jabazela, eta gehiago baloratzen dira. Bai. Segia esan kriston postuko. Eta ze asmo gaur parranda pixkat ingo diago, baina ze asmo zio, bilarria buelta, noiz bueltatzeaiz? Buelta gau Gaztelen gabean uste. Gaurrea hotela utziko dugu da Villa Olimpikara bueltatuko geha. Bi gabe behiteuz, bihar igandia zeremonia kausura dakau. Eta gero ja astelenean, astelen gabean, uste buelta. Eta astearte goxin egizte gara Madridia. Eta gero datzen da zuen Zagit ikusieken, guk ikusi zioen, argazkin batzeko Zumaiane zerbait montatu diela, pantalla, jende animatzen, kuadri egun nagoan, azkenean eskertzekoa daiko bintzatzekin notaukoan pixkat hor bultza txiki hori eman diena, baina... Izo barrik izan da, horre bat izan da, niretzat, hemen izan dute jende guztia, zue guadriatua, familia, neskak, Zumaian pantalla urbitu da, meko plazan urbitu da jende guztia, nire animatzea, egia esan, kriston esan. Behin bultzada sentitu dut hemendik, eta jende guzti hori, zuei, familia, eskerrak eman, kainoan erantzate, animoak ematen momentu gero, eta azken bultzada bat, zuretu bai esperientzamen eta zuretu bai disfrutu izana, eta baspatzea jongo da. Bueno, batzuk bukatzeko zera, topa dira, hartza peña, no? Peña, hau dira dira. Lapa!